Gabon deizuela guztioi astelena da, asteburuaren arrantza egiteko unea ere bai, eta asteburuari begira jarrita, asteko eta behin, etaren armagatzetzearen ostean, Aizkoreta Arbolaren egilea, beste hainbat sorkuntzaren egilea. Koldobika Jauregi, 74 urterekin, zendu zaiguna. Palestinako jendeak, zuek seme-alabak gureak ere badira. Zuek, Palestinako gurasoak, gure nebarrebak zaretela sentitzen dugu. Eta zuen mina, gure bihotz barrenetan ere sentitzen dugula. Ekainaren 20an, Euskal Herriko ikaszentro guztietan ekimen bateratu bat egiteko deia egiten dugu. Palestinako auziak lehen lerroan segitzen du, egia da munduan badirela egoera muturrekoan dauden beste hainbat herrialde eta egunotan Kongoko auzia ere mai gainera heldu zaigu, naiz eta apenas iristen den bertatik testigantza edota informaziorik ere. Tira, egoera honetan edozein kasutan ikasturte amaiera gertu dugun honetan, ekainaren 20an mobilizazioak Hego Euskal Herriko ikastetxeetan Palestinan eta Gazan zehazki hiltzen ari diren haurrak Euskal Herriko gurasoen seme-alabak ere izan daitezkela, eta bide horretan, haur, gazte, nerabe eta guraso noski baietz, ikastetxetan batzartzeko deia mai gainean. Ekimen bateratu hauetan, hezkuntza komunitatea bildu eta Palestinako haur, nerabe zein herriari gure elkartasuna adierazi nahi diegu. Bestalde, Euskal Legebiltzarretan, Iruñakoan eta Gasteizekoan, Palestinako ume eta nerabeekin elkartasun praktikoa eta ardura adieraz dadin eskaera formal bat ere erregistratuko dugu. Bihar, gure seme-alabek galdetuko digute zer egin genuen Palestinako herriaren aurkako genozidioa gertatu zenean. Bada jakin desatela Palestinako herriaren alboan egon ginela eta zionismoari aurre egin geniola. Palestina askatu. Going on here, Cantona is getting involved with some supporters. Oh, this is outrageous. Hamarkada batzuk badira Erik Cantonak ostiko esanguratsu edo ezagunura eman zionetik, faxista bati, estadioan hamarkada batzuk igaro dira. Maider Galardi badakizu, gure futbol kontuetako bidali berezia zarela, bai ala bai, eta astelena izanik, tira, Kantonaren ostikoa atzean geratu zen demoran, edo nola ere, referente izaten segitzen du, baina oraingo honetan Mbappe da. Akaso lehen ezakit inpresio batean ultraeskuinaren aurkako botorako deia, Real Madrilek fitxatutako norbaitek alakorik esatea, baina horratzean bazegoen beste zerbait, ezta? Ultraeskuinaren alternatiba kasu honetan Macron dela, eta askoak diote eskuina da, ultraeskuinari edo eskuin muturari atea bete-betean zabaldu diona, ez da izango orain ba alternatiba, tira, ez dizugu galdera trampa erraza jarri asteko eta behin. Kaixo, Gabon, ekine bakizu, neriko gola berriz ere esango ikusten bi astez behin esaten detela baldio dula ikusteko zer martxa soziopolitikoa dagoen egunerokoan eta eragina duela. A ber, Mbappek halako mezu bat emateak, niretzako bat garrantzitsua da ultraeskuinari zuzuntzi nik uste interpelatzen diolako, eta batez ere gaztei dei egiten diolako, momentu historiko batean gaudela. Gero beste gauza bada, zuk aipatzen duzun hori ez, eskuina legitimatu ala ez, ezakite herri frontearen aldeko apustua egingo lukeenik Mbappek, baina tira,
Aipatzea Frantzia momentu historikoan dagoela, gaztei aldarri egitea esatea gure esku dago hau gobernura iritsi ez dadin, niretzako oso esanguratsua da, kontuan hartuta, gaur egunen munduan nik uste influentzia handienetarikoa edukiko du lukeen personetariko bat dalako. Edo nola ere, ez dakite nola, argi badakagu orain Frantzian, hiru bide edo hiru aukera nagusiari direla gailentzen, esprintean joango den hauteskunde kanpaina honetan, batetik ultraeskuina, bestetik Macronen autua eta bestetik ezkerreko koalizio handi hori. Macronek eta herri zera horrek eskatuko dutena edo aldarrikatuko dutena da beraiek direla alternatiba edo ultraeskuina eten dezakeena. Eta Macronek egingo duna da, segurazki baliatu, bera azkeneko 7 urteetan presidente izan dela eta benetan gaitasuna duena hori eteteko bera izango dela. Ikusiko dela ere, nik nahiko nuke esperantza izan ere ezkerraren koalizioak gainditu ahal izatea muga hori, eta ez bakarrik emaitza onak eukitzea, baizik eta bigarren txandara pasa ahal izatea. Ez hori ezakiten paperi eskatu aldiogun, baina nik bintzat hori eskatzen dut. Bide horretan gainera, aipatzen ari gara. Le Penek berak Puigdemoni azenolako ziztakada ere jaurti dion, honi ere, akabo zure festa. Katalunia iparra parte horretan, ez duela segiko Puigdemonek, lagun edo gertuko den beste estatu baten aurkako konspirazioan gainera. Ikusten duzu, Le Pen egia da, nahiko ezakit, atseginago ikusi dugula azken urteotan, baina orain, halako ziztakadekin, zakit, zuriekin ere, nahiko gaizto, etorriko dute zaigu. Ultraeskuinarekin gertatzen dena da, eskuinarekin gertatu den bezala, orain ultraeskuina gero eta ezakit garrantzi gehiagorekin egon, orduan eta laitagoak iruditzen zaizkigula eskuineko politika liberal eta konservadoreak, ultraeskuinarekin ere hori gertatu da ez, Le Penen nik uste konturatu zala azkeneko hauteskundetan, aurpegi zuriketa batek nolabait mesede egin alziola, eta horrek baitare gehitu behar diogu, Erik Zamurren proposamena edo, badirudiela are muturrekoagoa dela, ez? Pixka bat Espainian gertatu den bezala Voxekin eta Sakabola fiestarekin, ez da? Guk ikusten dugu orain Sakabola fiestak atera ditula 3 eurodiputatu eta iruditzen zaigu ikaragarria desastre handi badalako, baina Voxek ere atera ditu bereak, ez da? Eta orduan badirudi, ja ohituta gutzen dugune ultraeskuin hori onberagoa dala. Hori ez da hola, eta orduan Marine Le Penekin, Marine Le Penen alderdiaren ondorengoekin, hau da lependarrekin, hori da gertatzen dena, ez? Nolabait light bihurtu izana, ultraeskuin ona egiten du. Gauza bera gertatzen da Italian Melonirekin, ze Ursula von der Leyenek ez du baztertu Melonirekin akordioetara iritsi ahal izatea, nolabait ikusten duelako ere ultraeskuin ona, eskuinarentzako hain muturrekoa ezen ultraeskuin bat bezala. Eta gogoratu behar gera, xenofobo batzuk izaten jarraitzen dutela, gogoratu behar gera, machista batzuk izaten jarraitzen dutela, gogoratu behar gera, zein diran beraien jatorriak esate baterako, Frantzian asko aipatu da, nola Palestinaren afera honekin, Le Penen alderdia ateradan oso juduen alde eta juduen eskubideak defendatzearen alde, jakinarren bere alderdiak klasikoki eta tradizionalki duela ardatze antisemita oso argi bat. Puigdemonen gaiari buruz, esan, muturrekoa izaten jarraitzen dula eta noski nola ez du kontribuituko Espainiako auzitegi eta zuzenbide sare konservadore horren izan nola ez du egingo, eta beraz Frantziako politikak eragin gurean ere bai.
gatozen etxe aldera, Errepublikaren atzaparretatik ihes egin gabe edo nola ere, ezkerreko fronte hori osatzeko, gainera, zerrendaburu abertzale bat. Badirudi, ez dakit, komplikatzen baino, anitza ari dela bilakatzen, eta orain urte gutxi, inondik inora espero ziteken zerbait gertatzen ari dela. Ezkerreko fronte horren buru izatea ezker subiranista. Hego Euskal Herrian nolabait gertatzen ari den bezalaxe. Bide horretan, Beskoitzera joango gara, baina aurretik egunotan eta baita Baionan ere mobilizazioak ikusi ditugu, eta ikusi ditugu hain zuzen ere, ezker fronte hori osatu ditzaketen eragile ezberdinak bat eginda, baina honezkero kalean. Izango du horrek ibilbiderik? Ezakit ibilbidea edukiko duen edo estrategikoa dan orain momentu honetan indarrak batzea. Baduna da esan gura dalako, EH bezalako talde batek eta talde subiranista batek tokia eukitzea, tradizionalki ere hain zentralista izan den Frantziako ezkerraren proiektu batean. Eta ikusten baitugu azken eguneko notiziak, egia da Frantziako intsumitxoak zeinak ikuspegi politiko estatal batetik iruditu du alzaizkegun, ezakite kultura politiko bakoitza desberdina, baina Podemosen antzeko zerbait, progresistak, beraien hitzarmenean eskatu dute Palestinaren estatuaren aitortza bat, eskatu mila histori aurrerakoi eskatu dituzte, eta gu hegoaldetik tentatuta egon gaitezke, ezakite, halako aizpatasun bat sentitzea, sensibilitate politiko horrekin, baina ikusita azken egunetako albisteak intuitu dezakegu EH Bairi ere oso errex ez diola jarri, eta askoz ere zentralistagoak izan aldirela, adibidez, alderdi sozialistak Ipar Euskal Herrian eduki duen beste erako harreman batzuk sortzeko errestasunari begira. Edo nola ere, bai, EH Bai bere barruti batean izango da buru, eta nik uste horrek ekarpena egin aldiola herri frentearen edo egikaritzeari eta Ipar Euskal Herritik ere ekarpena egin alizateko. Bestela oso komplikatua irudituko litzaidake bai EH Bairentzat, eta uste dut baita ere ezkerreko koalizioak galera handiak edukiko lituzkela Ipar Euskal Herrian. Ederki, eta horrekin lotuta, egin batean, Beskoitzeko ikastolarekin, azenolako auzia izan duten gora eta bera, eta horre antzematen da, nola eskuinak ez duen, errez jartzen, eta bide horretan, dimisioak batetik zein bestetik, eta prefeturak hauteskundeak ezarri. Ikusi zenolako ikusmina izan duten bertako hiritarrek. Etxigarrai. Joku. Eta orain berriz, bigarren itzulia, hori ere ez dugu eta ahaztuko. Bigarren itzuli horri begira baina, ikastolaren etorkizuna bermatzeko hautagaietako batek behintzat baldintzatu dezake, hautagaietako batek baiezkorik edo ikastolarekin konpromisorik hartzen badu, ezta? Auzapeza horren baitan hautatuko da. Bai, bituz historio batetik nola bukatzen den hauteskundeak egiten. Hala ere, egia da, ja 2014etik abiatutako zera bat dala, ikamika bat dala Beskoitzeko ikastolaren lurren ustea eta horien kudeaketa, eta 10 urte beranduago oraindik ere arrastaka, segurazki besteak beste ikastolek ez Frantziako gobernuetatik eta bere representazioa diren tokian tokiko instituzioetatik oraindik seriotasun edo parez pareko harreman bat edukitzeko aukera. Edo nola ere, bai, egingo dena da, hurrengo zeran hautatu eta irakurri aurrekoan Beskoitzeko herritarrak 4 edo 5 astez jarraian deitu direla hauteskundetara. Ez ikusiko da ere interesgarria izango da ikustea zein den tendentzia. Edo nola ere, Jukuk irabazi du lehenengo buelta eta bada pixka bat Kanbloñek oso argi adierazi du ikastolako aita da, eta oso argi azaldu du nola konpondu behar den ikastolaren kontua, baina Jukuk ere
eman du alako adierazpen bat esanaz ikastolaren historia hori konpondu behar dela eta gainera zerrendetan badituzte ikastolako gurasoak eta bat. Beraz, esango nukena da oroar beskoitzen baina baritzen dela ikastolaren afera konpontzeko nahi bat gutxi gora bera, ez? Naiz eta, Etxegaraien taldeak ere, bigarren itzuliko sarbide hori eduki ikusten da nik uste dut, edo, ikusita bozak zein diren, eta Eki Erremutegi zera kazetaria segituta besteak beste, badirudi aldaketa hori bai eskatzen dutela, eta batez ere ikastolaren afera konpontzea. Orain bigarren itzulirako Jukuk eta Kanblonik lortuko duten akordioa egitera elkarrekin gobernatzeko, hori ikusiko da, baina bintzate afera desblokeatzeko bidea irekita dagoela dirudi. Ederki, Maider, denbora gainera datorkigu. Aipatu nahiko genituzke, aste honetako inbestidura, Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Sozialista, itxaron pixkat, gure ohiko kareta mesedez lankideok alba duzue? Badakizue zer behar duen Euskadik? Ez dakit. Ez daukagu oso garbi, Maider, ze inbestiduran izango dira gutxienez hautagai bi, edozein kasutan. Interesgarri iruditu zeguna eta denbora agortzen ari zegula aintzat hartuta, labur aipagenezake, asteko eta behin, Eneko Anduezak bere jokaldi interesgarri bat egin duela, bere burua kanpo jarri du, eta Madrilen argibiltzeko gainera esan Eusko Alderdi Jeltzaleari, baldin eta han eurak ez baldin badaude garaile, Hego Euskal Herrian, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan ere horrek eragina izango duela. Bestetik, irakurri dugu baita baten batek ere Eusko Alderdi Jeltzalean EBB-ko buru Urkullu berriz ere jartzeko eskara egin duela. Tira, interesgarri dago. Interesgarri badago, ezakit hori hola gertatuko dan, eta ezakit Anduezak ere, beste buelta batean ere berdin jokatuko lukeen. Idoia Mendiak ere lehenbiziko aldiz eskatuzun, bera mantentzeko kanpoan ez, eta bere sailburutzak beste Alderdi Sozialistako beste batzuk eraman zituzten, eta aldiz, azkeneko legegintzaldian bera izan da lan arloko sailburua, beraz ikusiko da, Anduezari oraindik kanaia malote figura hori, gobernutik kanpokoa, beraz, establishmenta ez izatekoa, eta beraz, establishmenta eta jeltzaleak kritikatu ahal izateko aukera hori eta arnasaldi hori eukitzeko paperak balioko dion hurrengo hauteskunde batzuetan, edo orain tenkatu behar du EAJ, normala iruditzen zaiten bezala, sozialistek emaitza ona jaso dituztelako eta jeltzaleek ez, baina lehendiak aurrera egin ala ez zote den bigunduko eta ez zote den gobernukoena bihurtuko. Ikusiko dugu zenbat iraungo dion energia rebelde horrek. Entzun duzu, Maiderrek, egin dugun analisia? Eta kitxo! Eta bukatze aldera. Ezin izan dugu gutxi. Frantziako eskuin muturrarekin hasi, bukatuko dugu. Egualderago, Espainia aldera jota, Oskar Puente ministroak kakazaku, edo zaborra deitu diozu zenean, bitokilesi. Zertara iritsiko da politika gintza? Ze krispazio da nagusi, hiritarrak haserre eskuin muturrari bozko ematen, inflazioa disparatzen, eta orain ministroak eta sasi kazetari eskuindarrak kolpeka, ostiaka ez esatagatik, sare sozialetan. Zirudien nik ustete, bazegoela alako paktu bat, edo hori ematen zuen, zala ultraeskuineko medioei ahotsik ez emateko. Eta badakigu baita ere Oskar Puentek ze rol duen gaur egungo gobernuan, eta nik ustete agitadore eta errebelde rola ere baduela berak, eta horre isiltasun paktua edo ez ematearena legitimitatea galdetzeko ere hori saltatu duela, eta zuzenean ala zuzendu zaiola, ezakit mesede asko egingo dion, esan tonu hori mantentzeak agintean dago bitartean. Alaxe, kontuak eta komeriak, zoritxarrez, gero eta muturrekoago daulako giroa. Eskerrak Poloniari, ez da, Maider, tira, horrekin agur esango dizugu, ikusteke beraz, bigarren hauteskundurik ez ote duen, Laster Sánchez edituko, zer gertatuko den, Le Pen eta Macronekin, eta tira, beskoitzeko
hauteskundeak inork gutxik pentsatuko zuken, hain garrantzitsu izango zirenik, eta hori ere, akaso bada albiste on bat, badugulako ohitura eta Hego Euskal Herritik gutxi begiratzeko Ipar Euskal Herrira. Maider Galardi, eskerrik asko, beste behin ere. Eskerrik asko zuei, aion izaten. Al defensor de la amnistía. Ya ha demostrado su utilidad, como se pudo ver en las urnas el 12 de mayo y el pasado domingo. Y ahora les voy a leer una poesía que he escrito a mi mujer. Begoña, Begoña, los jueces son como buitres que buscan carroña. Mamaccia, no se puede errar. Al defensor de la amnistía. Eta bestelako datuei helduko diogu ze, aizue, humor edo ukitu azidoa baliatzea aktualitate alde batera uztea. Ez da gauza bera, eta gaur datu triste bat edota kezkatzekoa, baina aztertzekoa, akaso, hainbatentzako bizia bestera batera planteatzeko. Izan ere, egunotan hitz egin dugu pentsioi buruz. Hitz egin dugu inflazioaz, hitz egin dugu bizitzeko oinarrizko baldintzak zeintzuk ote diren. Eta bide horretan, Nafarroan datuak ere bai, bere buruaz beste egiten duen jendearen zati handi bat, honekin dago lotuta, adinekoak, bakardadea, eta horrekin lotuta pentsioak, ezta? Horri buruz hitz egin dugu, asteburu honetan, kolpez kolpen Amaia Serranorekin. Gipuzkoako, baina Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidearekin. Behar dugu gizarte bat gure adinean ere estimazioa personala edukitzea. Eta estimazioa da ere diru edukitzea ez bakarri jateko eta ez bakarri jaskera eukitzeko. Baita ere zinea juteko, baita ere gure nahi badegu bidaitzea, baino bidaitzea gure diruarekin, ez hori oso importantea, baino ez da kontutan eukitzen hori. Gu gea residualak. Gero ikusten da la tercera edad, la soledad, ez dakit. Soletatea, nik uste dut hori gauza horiek oso ondo direla, ondo, eta ez dakit zenbakintzak alde hortatik. Baina ez dute onartzen, ez dute bizitza duina behar dela ere guk estimazitzeko. Eta gero ere gizartea kontutan eukitzeko gu beharrezkoa gehala, ez? Orduan Pradalesi esan behar diot, nik hemendik kontutan edukitzeko, berke erudiak, adibidea, zenbat adibidea batek eta batean nire familia eta nire kideak bizitzen ari direnak estutasunak eta ez dakit zer, hemen badagola zenbat jende gure adinekoak eta zaharragoak larru, bizitza oso estutuak dituztenak eta hori ez da bakarrik estimazioen asuntoa ere. Osasun mentalantzako ere. Ez dakizen bat jende dago, depresioakin dago etxean sartuta. Eta hori ere dana da integrala. Zenbatzen ari nahi zoraino falta zaizkigun guzti hoien omenez zenbat urte hemen dikaraino. Eta Bizkai alderagoa, Zabadinora, lasterbidean lasterketa, ikusi duzu ez dela ez edonolako itzulia egin dutena, eta ehunka lasterkateri elkartasunez, badakizue, elkartasunez ez delako bakarrik kontzertu giroa izaten, kirolak ere badu bere aldea, eta kasu honetan euskal presoen oinarrizko eskubide horiek behingoz errespetatzeko eskatuz, beste bain ere, jendetza elkartu du lasterbidean ekimenak.
elkartasuna adierazten jarraituz eta lanean ekinez, segurtasun osoa daukagu, preso eta iheslari denak etxeratzea lortuko dugula. Gaur berriz lasterka egin dut, nekatu naiz, zenbat gehiago, zenbat zuganaino, urrun heldu gara, urrun gaude, zenbat da urrun, zenbateraino urrun, izarrak beti urrunago. Zenbat bider zatitu ote da gaur daño. Herri bat erditzea, gauza gatsa daño, gatsago, ni joan gabe, hemendik haraino. Ayman Shaban Shokri, Ahmad Ismail Mohammad. Eta asteburuko kontzertu festei erreparatuko diogu guztiei, ez? Badakizu eta Euskal Herrian musikak izugarrizko agenda duela, erreferente bagarela, beste hainbat herrialdeekin alderatuta, hori esan da, goazen Andoai aldera ikusi duzue, eta bertan elkartasun ekimen ere egin dutela Andoaingo Rock Festivalean. Baina Andoaindik goazen Iruña aldera, honekin agur esango dizugulako, akaso klasikoegiak batzurentzako, tira, Judas Priest, besteak beste matalderekin batera Iruñan izan delako, Navarra Arena metalaren topagune eta Iruña horretan hiriburu izan delako asteburunetan, eta jendetza izugarria, jendea pozarren, eta sare sozialetan, borborka, argazkiak, bideoak, tira, honekin agur esango dizugu, baina lasai gaur astelena da, Bihar asteartea hemen izango gaituzue, gaurkoari segida ematen eta noski aktualitateari kolpez kolpe eragiten.